Gure elkartasun osoa, ba, pukaz bezalako lagunei, izugarri sufritu izan dutelako, ekintzaileak izan direlako betidanik surf munduan Euskadi mailan, eta orain ba, horrelako desgrazi bat izan ondoren, ba, lehenik eta behin, ba, gure elkartasuna adierazi eta gure laguntza guztia eskaini Gipuzkoako Foru Aldunditik. Eta bigarrenik, aipatu nahiko nuke baita gaur atzo arratzaldetik eta gaur gabean zein nolako lana egin duten gure zuhiltzaileak. Orain emango dute zehaztasun guztiak, baina ni bai gora aipatu nahiko nuke gaurko honetan, ba, zein nolako zerbitzua dukagu, ezta? Zuhiltzaileen zerbitzua bikaina dukagu Gipuzkoako Foru Aldundian, eta hemendik aurrera ere egin barreko lanketa guztiak ere, ba, egingo ditugu, ba, zerbitzua hobetzeko. Horrelakotan ikusten da, zein nolako garrantzia daukaten zuhiltzaileak gure lurraldean. Zuen informaziorako, ba, esan baret, alde batetikan, gure zerbitzutikan, 49 zuhiltzaile ondu direla hemen lanean, 49 zuhiltzaile dira bost parketatikan, oza, Foru Aldundia dituen 8 parketatikan, bostetikan haitu dira hemen lanen. Eta hortaz aparte Donostiko udaleko zuhiltzaileak ere hemen izan ditugu eta hemendikan ere ba nere eskerrona adierazi nahi diet, zatik laguntza lehenengo momentutik eskatu genuen eta berehala eman ziguten. 16 pertsona egondu dira gure 49 pertsona horietaz aparte beste 16 gehiago egondu dira Donostiko udaletikan. Eta beroien laguntzari gabe ere ba ezin izango genuen aurrera atera hau. Hortaz gain, pertsonez gain, 13 autobomba eduki ditugu, zati, bueno, uraren kudeak eta pixkat komplikatua izan dugu hemen, ikusten dut hemen iskinean gaude, hidranteak urruti zeuden, ura nahikoa ez, orduan beste hidrantea bilatza joan izan dugu, eta horretarako ba, 13 ibilgailu astun eduki ditugu hemen bueltaka uraren asuntoakin, 5 eskala ere bai mugitu ditugu, 5 auto eskala, eta gero, ba, bueno, agintariak eta atzat aurre ibiltzeko 10 ibilgailuarin. Orduan, bueno, jende dezente eta baliabide dezente eduki ditugu hemen mobilizatu.